Ekimena maiatzak 24ean, larunbat hontan izango da, goizean zehar, eta eguraldiak laguntzen baldin badigu behintzat, Zerkauziko goiko terrazan egingo dugun ekimena izango da. Bestela, karpa batzuk albidetauko ditugu eta trianguloan egiteko aukera ere izango dugu. Olatu talka, naiz da Donostian abiatzen den ekintza bat izan, ez dela bakarrikan Donostian geratzen, baizik eta Gipuzkoako beste herri batzuetan ere bai bideratzen dela, eta kasu hontan Tolosan ere eukiko dugu aukera hau, ez? Kontzeptu azkene piknik hontan da, bertako produktua, bertako baserritarren produktua dastatzeko aukera hori ematea jende gaztei, ez? Erakustaraztea, denon eskuragarri dauden produktu diala, askotan ez diteunak ezagutzen, eta horiek formatu berri hontan eskaini nahi deu, giro lasai eta atsegin baten piknik hori edo itxeko, ez, terrazan. Larunbat goizean, goizeko 10:00 ordu 2:00 ekintza sorta ongoia, eta piknikko saski horiek hartu ahal izango dira Zerkauzinan kanpoko mahai baten, eta 10 eurotan 7-8 elementuz osatutako saski eder hauek, ezta? Alde batetik ogia, gero gazta, kintxaurrek, eta garaiko produktuk, ez? Askotan igual ez diteunak ezagutzen edo sukaldatzen ez dakizkigunak, ez? Bai babak eta bai jarrak. Esaten genuen piknik bat ezin zula izan mantelik gabe, ezta? Eta nahi genion buelta bat eman mantelaren historia hori eta ez mantel batzuk ekarri, baizik eta hemen bertan, jendeak iteko, parte hartzeko mantel horiek egiten. Orduan, goizean zehar egongo geha mantelak egiten eta serigrafia bidez zingo dira. Orduan, etortzean jende guztia dauka parte hartzeko aukera eta hortxe egingo dira, gero goran erabiltzeko. Gero ere bai poltsa tailerrak egingo dira, egongo ja poltsak telazkok, eta hemen jendeak makeatu, kustomizatu, pixkat azokaren inguruan eta azoka lema ezberdinekin, ez? Gero hazi bomba tailerrak ere egongo dira, baratza tailerrak, errezeta liburu tailerrak. Lan baten etorriko gea, sukaldaritza bat bi ikaslerekin pixkat elaborazioak egitea, garaiko produktu hauekin. Eta 3 pintxo mota egongo die, bat gazta membrillorekin izangoa, bestea ensalada, ziazerba eta ilarra eta intxaurrarekin, eta mahala jogur binagreta batekin bustita. Eta azkenengoa, aban pate bat. Pentsatze goxoak egongo diela eta jendeak onartzen du eta etortzen die.